Laro eta 14 urte daukataz, eta bizitzia amaitzera doa. Eta horregaitik hemen agertzen deutzuet, nire bizitzako esperientzi guztiak, nire bizitzako urtiak, eta horrekin batera, neuk esan duzen gauza, neuk egin dudazenak, neuk erakutsi dudazenak, eta baita posak eta negerrak ere bai. Eta hori da neure bizitzako esan frutua, eta hori dena maitetasunaren indarrez eginda da. Antzola zan aita, txistularia, arrotza eta sakrizaua izan zen lekiton. Bere aita, txistularia, horrek Antzola etarrak etorri zirean lekitora, hortik, Elgoi Marko hauzune batetik. Eta beste Antzola batzu, euren zen iria zireanak Markinara. Markinan behon dira, txistulariak, Antzola etarrak. Eta Markiaga, ama lekitxarra, aita bere lekitxarra, ama jostuna, eta ikasi ben jostuna, beren osaben iziren etxian egon ez da izan denporen goeban, korte konfekzion estudiaten Bilbon ikasten. Eta gero horreik pili ban, arrane kalian tela dendia. Ni bakariak dendara joeten itzala jazetan eta urtete benean horrek gigantiek eta buru handizak, eta beti joten da. Urtete momentuan, ni harin-haringa dendara joten izan, amatzin eskutaten izan. Ze pasan dena? Oda biltzan joten ama. Sortzi seme alaba, eta zarrenak, orduan niko goratzena, 20 urte eukiko bazan, miren. Hori da miren izan zen gero zerbitzari krisiada egon zana arenazetan. Mila beratzun da amazazpigarren urtia. Gerria hazik aurrengo urtian. Da nik jakin esan duzten leze, aprileko 26an izan zen Gernikako bombardeu ez da. Pentsatu urrengoa egunean urten gendula mendik. Etorri ginean aneaz, anek ordu neukiko eban 16 urte, horrekoren bat eukiko eban anek, arriba hirugarrena zen, miren, Bitor soldau eban gudari kalamuen. Hiruro, behintzat, aneaz, numantza, horreko kalbarizioan erdinguruan dagozko batzuk eta han pasatak genduen eguna, zoze jatekua beruten genduen, goizian junda, abioiak eitzik. Eta handi bajatu ginean arratzaldean, 5-6 izango zirean, orduan txen erabagi hartu eban, hamendik urtenen biadozue. Erabagi hori hartu zen, gero lehenguzo bat, zestonakua, Jose Mari ukan izena, harik esan da, iseko ez gelditu amen. Zer bera baek izan, zer pasaten zan, beste herrizetan sartzen zireanak emakumeak eta izanikuak, ulia, ebai eitxela dana, eta erateko ez da izer emote utzen, txarto. Eta ez gelditu amen, ez gelditu talan urten genduan. Erabagi hartu dana, engengo zan moduan. Urten genduan, barkotxu bat ez hartu. Horrek emigrantik eta ikusten dira lehezeberen arataxirik. Eta gengo zan moduan barkua eta Bilbora atxun genean. Eldu genean Bilbora ez dakit nun barkoan nun gelditu zen. Bakarrik dakit nun agertu nintzen ni. Ideal Zinema, bakizu on zinea zan, baina ondago hotela inda. Antxen, Ideal Zinema inguruan, geure trazo guzti egin, eta, klaro, urre plaza Zabalburu, antxen, eta nik, ibili apurtxu bat eta
ez da, 20 metro, edo ongo dira, handik idea zine bat plaza, bueltan da, zelako plazia dago hor, lekituz eta txikizia eta dena, eta ikusi plazien itzako zen, elako futbol kampua leze, zelako plazia. Eta Bilbon leku batetik bestera ibili gina, ezagunak izteuzen etxiak. Eta azkaniko goratzen azana da, hor plaza zirkularren, Don Diego, ara, zubitzi pasata, begira, eskumatara, geure horrez, galmizia joteko eskumatara, hiru bizitza, bizitza hori banko modu, erdikuan, bajotuena, antzen, azkaniko pisuan, ez da inorena zen, baina handik ikusten zen, horre, hartxandan da tiruak eta zua eta bauan da disparuak eta bildurra eta gaba pasaten joan ginen BBVA, orduan Banko Bilbao. Eta honbe bada edifizio hori, baina zotan nuan gaba pasadan neban, nebarre badik etorri bat zan nigaz edo ez. Baina haitxeguanan guardiza, beste batzulez, sekularrak, soldauak ez zirenak, edifizio eta zaintzen, ayuda zibil edo esaten zan arduan. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen. Lehengo letrak, erderaz, bueno, zoz ere ikasiko neban etxian. Hanek emote ustan lezinoan liburua irakurteko, nezauten, zu eskorara zara joango. Ze eskola juten zara, eskola eltzatea joango zara denpara guztian. Eta beti kantaten, eta aitzak eta manak esan, hori ez, da etxian irakur neure kontura hanekin muntak, gramatika modun ez ebez. Da gero salakuna munjakin, ni baino gaztetxuakin, antzen, zeo zer ikasi. Gero, apurtxua seminara juteko preparazioa hobeto, berri otxoa, kolegizua egoan Larrinaga kartzela albuan praile batzuk, eta antzen urte bi edo. Atara kontuak, 12 urteaz enek izan gauzan diri, zein eban azterketa, seminara juteko, eta ez ninduen hartu. Eta horrengo urtean, 13 urteaz, joan nintzen seminari jara hartuta. Bergaran urte bi, eta gero Gasteizera, Bitxoriz jara. Nire bokazioa, baderako bokazioa, neupo ez dakit, Monagillo San Antonen izan, ez? Eta karo, badiekin beti, bonjakin bebai, kasalakunan be, Monagillo itxen eban, eta etxian, Monagillo nintzala bebai, Gotzone eta Ikerneaz, da Maria Jesus, eitzen gedon prosozino eta nimezien boten eban, eta kontra, 10 urtea zan etxian. Da gero, eskursioak, katekizien eskursioak egiten genduenak, Gorrizera, normalian, aitzatzistu jo, eta molina joten juten zan. Eta bestio, Don Claudio, eta beste abade batzu, Don Manuel, da Don Manueleaz, eta bero, eta bero teja hori sombrero kentze da ni bera beti, eta neuki pinean buruan, bera beru etxik endutan egipi. Eta alakoen baten, bera Don Manuelek ez hauztan, benitxo, zer nahi dozu abadi izan, seminaritxo ben. Bueno, esan ez bai, ez nintzen kapaz hori, erabagi hori hartzeko. Bueno, handi gero, preparazio hori izan zen, eta seminari joara. Osa, lehengo bokazioa hortzen sortu zen. Gero seminari joan, 12 urtean, zeuza sakontzen zoiaz, gauzak ikasten, gauzak ikusten, eta ez dut eukinik, holan, neure bizitzan problema askori, batzuk egiten problema gogorrak azan, ez dut, Ni pentsaten dut, horreitik, profesoria pen uste maitzen induela, ikuste belako koitxadu banitzara, ez? Un buenazo. Bueno, familian izan zen dana ze, ne pentsa, eura lagundu eustela, posibiz zaten, beti laguntza zenen faltarik ez eukitzen, gauzak ondo egiten, eura lagundu esten. Lehenko berbia esango zendukeena,
maitasuna. Ni pentsat etxian neun nintzala mimaua. Ez da maiten ninduen. Zaitze, seminario etorteko nintzanien be postu egiten zinean, noiz jo etorriko da, noiz da, kartak eta hori agertze ben. Bai, etxean, gure etxean, aita buru hauztiek emote euskuzan zekaro, txistuari jazan. Lekition txistuari izan da, lekition ez bakari, lekitioko bandakua ez batak gero, jaiak amoton, mendixan, izpazteren, hau da, jaizetan txistuari jun da, karo, trago bat, trago bi, trago eta gero, eran da, ardurarik eta problemarik hartzen. Horrek, problema guztiak eta ardura guztiak amainaziak, eta amak erabaki eban. Bilbora joateko be, amak erabaki eban momentuan. Eta gero be, ama zan, gauzak eitxe bat zana, preparatu bat zana, eta dana. Aitzak, galaguntza, diru aldetik, biarra, eta hotze izan, zakristau moduan, eta gero beste, seme alabak, eta seme alabak azabin da patxilanean, miren da, ane bebai biarrian, rondan, kalian hori, la colmena, antxene biarra eta orduan, anero senyoria pe, da lagundu dutxean, tu madre vale mucho, esaten zen kondeziu berak, euren hango ezau amak, maitasuna, maitzen ninduen, eta gero, neu laguntzeko prez beti. Baitza kartzelan eguala, kartzela modukoa zen. Gani ama jatekoa juten, zestatxu bat, eta zestian antxe zer gauzaren bat ize preparata. Hazi Iturburun, Iturburu, Urrazoltia, Bilbao la Vieja, San Francisco, Puente Cantalojas, Juna Rutzago, Elkano neguan nire itxa preso eguan lekua, eta ra joan. Eta nik gero, ostabe utzik, emote ustenea, dartu, eta ni, handik inguruan ibiltzen nintzen. San Franciscoan, Salon Bizkaia, gero urre Ideal Zinema, gero ikusi nuen Kolisio Albea, Campos Elíseos, beste batzuk. Holan, egune hori nintzen da, bueltak emote ma. Eta orduan, letreruk ipintxe ben, argazki handiak, fotografia handiak ipintxe ben, ze pelikula bota bihar. Da ikusten eman nire, etxera joan da patxili eta zabin ere, ikusi dutan, eta zelako pelikula hona izango da, gerrakua edo, oestekua edo, ez da initzero. Eta orduan txena, orduan, gutzako entretenimentu bakarra zan zinia. Ez guan ez radio, baina ez ebez, ez telefonoek, ez mobilerik, ez telebizinorik, eta orduan entretenimentu bakarra zan zinia. Azarritan, konturatzen gaiarrea juten ginean, seirroten pelikulaz ikusten. Eta Salon Bizkaian, oesteko pelikulak eta orduan, baina oeste ez ongo, oeste ja finduta duna, orduan era mezkia zirian. Eta hortzen izan nire zine zaletasuna, entreteniu bakarra zalako. Gero, seminar joan, bapes orduan. Baina, bakazioetan, batez be Gabonetan etorten ginean, San Antonek eukan, salo bat dotrina emoten zebana, eta San Anton ofreo jabe ensaiate leku, salo handi bat, eta antxen pelikulak emote bezen. Don Luis Otaino zen arduraduna, eta hande pelikula batzuk ikusten eban, ez Gabonetan, bi edo 3 pelikula. Zinezalea nintzen abakizu, ezen lehen izan dut. Una etorri eta handik urte betera, etorritzea aurrengo urtean. Bueno, etorritzea orduntzen hasi zen, zestoako topaketak, zine topaketak, zestonan. Eta aurrengo urtean, John Grande eta Jose Luis, geu segaitik ez dugu egiten zean, Gipuzkoari begira dago apurtzua zestoakoa. Eta Bizkaia eta guztia behira, segaitik ez dugu egiten da. Urrengo urtean horrantzea zeginak gau. Osa, zestoak urte beten nintzen, eta gua zeginak geu 3 eta orduan sartu zen, Jose Luis de la Torre zen, BBK-ko Caja de Ahorrozko zuzendaria hemen, eta beraz,
Laguntzak eta lortu gendu zen, BBK bidez, Leopoldo, gutu gazaz, berbaen eta lagundu, Leopoldo asko lagundu ezun, urtietan. Diruagaz eta propagandia beran kontuna, eta hola sortu zen Euskal Zinema bilera. Eta lehen urtean, karo, ez eukagun gauzan dirik, eta zestoan aurreko urtean emoniko batzuk, eta 16 milimetruan eineko pelikula bai euskeraz emon gendu zen. Lehengo eta bigaren urtean. Diru gitxeaz, atara kontuak, udaletxea orduan lehengo urtean 5.000 peseta emozkun, gaztu ditarako. Zer, karo, goztuak egiten hasi ginen, karo, zer emon bihar, eta premisua zinean orduan pelikuak eitzeko, Supero 8an eitzeko pelikula birgenez, hori lortu genduan BBK-an bidez. Arek bialdu, eta propagandia papelak eta dibujua pebai berak arduratzen zen, Leopoldo arduratzen zen. Euren euken dibujanteren bat, eta berak kartela berak ere eitxe ban. Eta holan, izan hasi zen. Baina gero ja pasa genduan al bideo, bai. Eta gero ez bakarrik aficionau, zino tamen, euske pizkat gehiago dakizenari. Eta gero eta 10. heldu ginean, nigaz biharra itxe, ero honi eurak, dute ben bihar guztia. Gaur, erape kantzauen zirian, ez? Bakutsa berez ere inak, eta hau izterago ez da. Lan bat eguan de sekretariado esaten dana, ez? Kartak eta idatzi danari, lehen presentadiran guztiai, urrengo urterako, eta beti hori eitzen izan da urtin, bibidar, gero programia atarau, baldintza lehenengo, eta gero programia bai, zer izango da, zantzuko izango, horri danok eitzen gendu zan. Eta, klaro, bakutsa bere biharrak, bere lanak, edo kezen, bere txien bai gauzak, eta orduan itxien godo, hogetan margarrenean, erabaki hori. Erabaki hori hartu, eta nun deitzuten doz alkatiak, Benito, zer. Aber, gauza bi hemen, bata da, sekretarizia deitzea, eta bestia da, diru kontua. Diru kontua beti izan da, problema bat guretzako. Ze igual, urte baten, 1000 emoten bauzkun, urreko urtean, 1.200 emon biharkuan, gastuak igotzen doiaz, 800. Da, Benito Aperigo horra ipinita, diputaziora. Zer pasaten da hemen. Eta beste, eta, klaro, beste norjun bazan, baina, klaro, abadia, jutia, holan, errespeto handia, eta, bueno, batarako dugu, euskeraz dale, euskerako taldetiko diru bat zartu, eta, ja. Eta, horatezi, eusko jarraitza, lehengotan, berazalez, arabe bardin. Baten baino gaixotan Gasteizera joan. Bueno, persona ona izan dela. Beste ardura izan total, juten azenian beste mundura. Zen pentsaten egoten az, ez? Gaina, nien az egongo, zeak, Horrorantzun, gure Jon Grande, argazkia ataraten hor, abadimoian, hor obran dauz abadimoian. Da, akordan itzan, zer, Jon, ataraten zauz argaziak para kantatzera noanean, adiós a la vida, de Tosca. Zer? Tosca. Opera bat, Tosca. Handago, adiós a la vida. Neu polizi nahi duten, adiós a la vida. Penagarriz jada, baina, egin behar dune da, gauzi hori. Pena emoten da, sentitzen dut, ikusi gero, zer pasako da, zelan izango da lekitxo, zelan biziko da personak, zer pasako da gure monumento negaz, Elixia, hain dutore, hain elegantia, kanpotik bebai eta barrutik, hori erretablua da, zer pasako da, zer izango da. Ez dakigu, misterios de la vida. Baina, bizitza eta maitasuna dan jaungoikoa hori, beragaz aurkitzen bagara, zoriontzuak izango gara, ez?
izan zaitez zoriontzua. Ze jaunak hori zen nahi da, zu zoriontzu izatea. Gaurko evangelizioa izan da, gaur egunero eitzen dena Montxakin, San Mateoren 5. kapitulun hasieraz, bienaventuranzaz. Eta bienaventuranzas, aitzatu dau, ez da ni los poderosos, ni los ricos, ni los religiosos, ni los que van a misa, no. Los pobres, los mansos, los que lloran, los pacíficos, los misericordiosos, los limpios de corazón, los que luchan por la paz, por la justicia. Y no dice los obispos, el papa, los curas, los reyes. No, ni los poderosos, ni los adinerados, no dice eso. Bienaventurados vosotros, está, ¿no? Y eso quiere Dios, que seamos felices. Pero esa felicidad búscala dentro de ti. Lo que te pide dentro, no es capricho. ¿Me explico? Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Neuria izango zen, baina horrela, ez gehiago txoria izango, eta ni txorian nuen maite, eta ni txorian nuen maite. Es lo que nos cuesta, te amas, pero déjale libre. Y dejando libre, tú ámale, ay, pero no amale porque que está contigo. Estás amándote a ti, no amando a él, al pájaro. Déjale que vuele. Y yo, en psicopedagogía y las clases que daba, ponía 2 líneas. Desde pequeño hay que empezarle, pero tiene una línea de libertad. Vete dándole más libertad. Cuando tiene 13, 14 años vas dando más libertad, pero a la vez, esa misma línea abajo, responsabilidad. Tiene que ir aumentando también. Las 2 líneas, libertad y responsabilidad. Y entonces, si le has hecho al hijo, a la hija responsable, dale libertad. Porque entonces estás seguro que me responderá. Pero claro, le das libertad sin haberle ayudado a ser responsable, no hay nada que hacer. Ayuda a la que sea responsable desde pequeño, desde los 5 años, desde que nace. Eso aprendí en la psicología yo. Baina horrela, ezer txoria izango, baina ni txorian nuen maite, baina ni txorian nuen maite. Zu seme alabak maite badozuz, zure seme alabari emon behar dozazu benetako askatasuna. Erakutsi, responsable izaten, hori bai, baina askatasuna. Eta orduan, euren izatea osotu eta beteko dabe. Neria izango zen, ez zuen alde egingo, baina horrela, ezen gehiago zoria izango, baina horrela, ezen gehiago zoria izango, eta ni zoria nuen maite.